kaso ametxetako eguna Nafarroko itzuli honetan, gutxitan ikusten ditugu afizionatutan horrelako doblete edo hirukoteak, baina horrelako egun baten, Nafarroko itzuli baten, are zailagoa da. Argi dago, finishar taldeak bindapar kalitatean handizkoa da azpela. Bai, hau ikaragarria da. Egun oso ongea saiatzen aurrera juten taldeko batekin, ni aurrera jun naiz eta helburua perfecto atea zegu. Nola espero zen duten etapa hau eta nola junda? Ez dakit planifikatuta zegoen edo horrela jundan? Horrela planifikatua geneukan, pentsatuta hoteletik eta perfecto atea. Bakarrik joan zarenean, espero zenuen nahi etortzea edo pixkata postua izan da, ponbo harrapatu behar zenuen ere? Ez, saiatu geha taldeko bat aurrera juten, Unai izan ezik, eta gero Unai San Miguelen aurrera jutea, eta hola atera da plana. Nafarroko itzuliko Aikarne edo Unairena? Finisher taldekoa. Zorionak. Eskerrik asko.